Kaixo guztioi, bideo honetan Euskaraldiaren bigarren edizioaren baitan sortutako intranet ezberdinen inguruan arituko gara. Horretarako, 4 galdera ezberdinei erantzungo diegu. Batetik, zenbat intranet mota daude? Bigarrenik, nola sartuko gara edo non topatuko ditugu intranet mota hauek? Hirugarrenik, nork dauka sarbidea intranet hauetara? Eta laugarrenik, zein material edo eduki topatuko ditugu intranet hauetan. Euskaraldiko bigarren edizioan 2 intranet mota topatuko ditugu. Alde batetik herri batzordeena eta bestetik entitateena. Baina nola helduko gara intranet horietara? Lehenik eta behin euskaraldia.eus webgunean sartu beharko gara. Ondoren, intranet hitzaren gainean sagua jarriz, 2 intranet motak topatuko ditugu. Herri batzorden intraneta azaltzen hasiko dugu bideoa. Herri batzorden intranetan sartzeko nork izango du aukera? Euskaraldiaren bigarren edizioan izena eman duten herri batzorde guztiek eta baita ere beste eragile batzuek ere. Herri batzorden intranetean sartzeko erabiltzailea eta pasahitza eskatuko digu lehenik eta behin. Ondoren, saioa hasi klikatuko dugu eta zuzenean herri batzorden intranetera sartuko gara. Ikusten duzuenez, 3 atal ezberdin topatuko ditugu bertan. Baliabideen atala, iragarki taularen atala eta ariguneak atala hain zuzen ere. Baliabideen atalean lehenik eta behin material ezberdinak eta eduki ezberdinak topatuko dituzue zuen herri, auzo eta eskualdeetan euskaraldia aurrera eramateko. Hemen aipatzekoa da entitateen intraneta karpeta honetan ikusgarri izango dituzuen edukiak entitateen intranetean dauden berdinak izango dira. Hau da, eduki hauek dira entitateek euren intranetean topatuko dituztenak. Bigarrenik, iragarki taula dago. Iragarki taula koordinazio orokorreko kideak zuekin herri batzordekideekin harremanetan jartzeko bidea da. Honen bitartez, mezu ezberdinak helarazten dizkizuegu. Eduki edo bideo ezberdinak dauzkazuela eskuragarri bai intraneten eta baita YouTubeen ere, saio ezberdinetarako edo foroetarako deialdiak eta abar. Eta azkenik, ariguneen atala daukagu. Zer topatuko dugu bertan? Gure eragin eremuan dauden edo herri batzorden eragin eremuan dauden eta Euskaraldiaren bigarren edizioan izena eman duten entitateen zerrenda. Ikusten duzuenez, bigarren pasahitz bat sartzea eskatzen digu. Nola lortuko dugu bigarren pasahitz hau? LOPD legea edo datuen babeserako legea sinatuta. Izan ere, ariguneak atal honetan entitateen datu pribatuak eskura izango ditugu. Adibidez, entitate bateko arduradunaren izena bizenak, berarekin harremanetan jartzeko e-mail edo telefono zenbakiak, eta baita ere entitate horretan identifikatu dituzten barne eta kanpo arigune kopurua. Beraz, ariguneak atal honetan sartzeko ezinbestekoa izango da LOPD lege kontratua sinatuta izatea. Hala ere, herri batzordeek modu irekian ere ikusi ahalko duzue zuen eragin eremuan izena eman duten entitateen zerrenda. Horretarako berriro ere Euskaraldiko webgunera joango gara. Ariguneak atalaren edo hitzaren gainean jarriko dugu sagua eta bilatzailea herrika klikatuko dugu. Bertan izango dugu aukera ariguneak identifikatu dituzten entitate ezberdinen zerrenda ikusteko. Horretarako lurralde bat aukeratuko dugu, adibidez Araba, eta udalerria baita ere, kasu honetan Agurain. Bilatu klikatuko dugu eta hemen Agurainen izena eman duten entitateen zerrenda ikusiko dugu. Ikusten duzuenez,
entitatearen izena bakarrik izango dugu eskuragarri. Ez dugu beste inolako daturik eskura izango. Bigarrenik, entitateen intraneta izango dugu. Baina nork izango du honetara sarbidea? Euskaraldiaren bigarren edizioan, barne edota kanpo ariguneak identifikatu eta izena eman duten entitate guztiek. Berriro ere, Euskaraldiko webgunean sartu beharko gara entitateen intranetera sartzeko. Behin, Euskaraldiko webgunean gaudela, intranet hitzaren gainean jarriko dugu sagua eta entitateak hitza sakatuko dugu. Ikusten duzuenez, hemen ere, gure erabiltzailea eta pasahitza idazteko eskatuko digu. Ondoren, saioa hasi eta 3 atal topatuko ditugu intranet honetan ere bai. Ariguneen atala, baliabideen atala eta iragarki taularen atala. Ariguneen atalean zer topatuko dugu? Gure entitatearen datu orokorrak. Izena, entitate mota, entitate horretarako kontakturako pertsona, telefono zenbaki bat eta e-mail bat. Gainera, egoitza ezberdinak edo egoitza berriak sortzeko aukera izango dugu baita ere. Egoitzei dagokionez aipatzea bertako datuak aldatzeko edo moldatzeko aukera egongo dela. Adibidez, barne eta kanpo arigune kopurua aldatu daitezke. Bigarrenik, baliabideen atala daukagu. Baliabideen atalean, gure entitate barruan Euskaraldia aurrera eramateko baliabide eta eduki material ezberdinak topatuko ditugu. Lehen aipatu duan moduan, hemen ikusgarri eta erabilgarri izango ditugun material guztiak herri batzordeek euren intranetaren baitan ere izango dituzte erabilgarri. Eta amaitzeko iragarki taularen atala daukagu. Iragarki taula berriro ere koordinazio orokorreko kideak zuekin entitateen arduradunekin harremanetan jartzeko bidea izango da. Honen bitartez, mezu ezberdinak helaraziko dizkizuegu. Eduki berriak dauzkazuela intraneten eskuragarri, edota saio ezberdinetara deialdiak egiteko erabiliko dugu. Azkenik, aipatzea, entitateek izena emateko edo bestelako arazorik baduzue, gurekin harremanetan jartzeko entitateak abildu.euskaraldia.eus helbidea erabili dezakezuela. Hauxe dira beraz, Euskaraldiaren bigarren edizioan sortutako intranet motak. Bide honetan azaldutako kontuan edozein galdera edo zalantza baldin bazkazue, gogoratu hemen begian ikuskinetan galdetu ditzakezuela. Bestela, entitateak abildu.euskaraldia.eus helbide elektroniko lerat. Eta horrelako bideo gehiago ikusi nahi izan gero, arpidetu gure